egun luze eta bakardadia jotako haietan, urtero hain larriak buruan, impotentziaren arrak jaten ninduen, ziegan usteltzen ezen egin ezinik. Bi amekin, bi Mariekin, Maria Manot eta Maria Otaegi nituen barruan, buruan, ama maiteo. Gora txiki Otaegi eta eusko gudariak. Gora Euskal Herria askatua. Gora gutarrak. Aberria ala hil, esan zuen txikik. Aberria eta bizi, diogu guk. Herriagatik, behar baita bizi, behar da irabazi. Eta lagunok, ez egin dudarik, guk irabaziko dugu. Gora Euskal Herria askatuta! Gora nazio askapen mugimendua! Gora askatasuna izea! Gora herria!